egunotan begibistan da, esaten zaigula gauzak ez direla berdinak izango pandemiaren ostean, guk nahi nuke hala izatea batez ere lan baldintzei buruz. Hemen gure ustez pandemia honek agerian utzi dituen gauza batzuen artean, bada ere ze sektore eta ze lanpostu diren funtsezkoak edo estrategikoak. Orduan, guk badakigu sektore horiek ezin direla mugatu 5 sektoretara, guk hartu ditugu 5 sektore eta 5 sektore horien inguruan egin nahi ditugu aldarrikapen batzuk, badakigu gehiago daudela, hemendikan hasi behar dugu, eta pentsatzen dugulako hauek direla ezaugarri behar bada gordinenak edo gogorrena dauzkatenak. Hartu ditugu 5 sektore, osasungintza, zaintza da residentziak, garbikuntza, ambulantziak eta batez ere elikadoraren inguruan komertzioan ematen den errealitatea, 5 sektore horiek. Zergatik, besteak beste, hemen esaten nuen bezala ezaugarri batzuk ematen dielako, behin-behinekotasuna oso altua da, osakidetza edo osasunbideatik hasita, sektore feminizatuak dira, hein handi bateak, kontratu partzial asko, soldata arrakala, eta gero batez ere, lankargak oso handiak, gure ustetan, sektore hauek aitortza bat izan behar dute. Aitortza duten, gaur egun duten aitortza sozial hori, aitortza politiko bat izan behar dute. Aitortza politiko hori gauzatu behar da, beraien lan baldintzak hobetzen. Hau da, gure ustetan egin behar den gauza bat, eta hemen ez dira nahiko hitzekin. Hemen ekimenak behar dira, eta hitz horiek gauzatu behar dira gero ekintza politikotan. Guk horri ikusiko zuen bezala, pasatu dizuegun testuan aldarrikapen zehatzak daude, nik ez ditut denak aipatuko hor dauzkazue, baina esango nuke funtsean guk hemen planteatzen duguna da desmerkantilizatzea gaur egun adibidez osasungintza edo zaintzaren inguruan dagoen egun negozioa bihurtu den errealitate hori. Gure ustetan hemen impulsatu behar dira, sustatu behar dira publikaziorako prozesuak, gaur egun kontzertatuak itunduta dauden zentro horietan, eta errealitate hori ematen dira residentzietan, garbiketan, ambulantzietan eta alako sektoretan. Besteak beste, neurriak ere proposatzen ditugu behin-behinekotasunarekin bukatzeko, lan baldintzak modu estrukturalki konpontzeko, uste dut ez duela balio hemen alako konpensazio temporal batekin. Hemen daude arazo estrukturalak eta konponbideak ere estrukturalak izan behar dira. Orduan guk hemen galdera bat egiten diogu Nafarroko gobernuari eta Euskal Autonomi Erkidegoko gobernuari. Hemen pasa behar duzue txalo horietatik, hitz horietatik ekintzetara, hartu behar dien erabaki horiek hartzera, hau da, pasa behar da aitortza sozialetik, aitortza politiko eta aitortza laborale horretara, hori da gure galdera. Gure ustez hori egiten ez baldin bada, Urkulleren gobernuek eta Txibiteren gobernuak hori ez baldin badu egiten, gure ustez hemen hori izango litzateke arduragabekeri handi bat, eta gero bestalde ere bai hipokresia handi bat. Hemen egunero entzuten ditugulako, esan ez garrantzitsua dien, gure langile sanitarioen lan hori, edo residentzietan, eta hainbat sektoretan. Hoi pasa behar da, hitzetatik ekintzetara. Eta hemen gogoratu behar da, honek baduela bere historia, eta gaur egun funtsezkoak azalaratu diren sektore horiek nola baitere aztuta egon direla eta nola baitere prekarizatuta. Eta erabaki politikoak daude errealitate horien atzekaldean, erabaki politiko bat izan da osakidetzan edo osasunbidean behin-behinekotasuna 140koa izatea, erabaki politikoak izan dira gure residentziak zerbitzu publiko bat izan beharrean negozio bat bilakatzea, eta badakigu hein handi batean egoera hori nola baitere lehenesten dela negozioa zerbitzuaren gainetik. Eta residentzietaz ari garela, aipatu behar ditut elementu batzuk, nik uste dute oso agerian oso nabarmena dela gertatzen ari dena, ez da bakarrik elak esaten duelako, edo elak salatzen duelako, baizik eta begibistan dagolako zenolako gora dugun. Gogoratu behar da Gipuzkoa bezalako lurralde batean, aldundi honek 250 egun greban izan dituela
residentziatako langileak, eta orain berriz ere ez gaituzte aintzat hartzen, ez? Badakite, gauzak ez diela ongi egiten ari, badakite Gipuzkoako eta gainontzeko residentzietan ez diela gauzak ongi egiten ari, eta badakite, gaur egungo usuarioek ez dutela, beharko luketen arreta, eta badakite jende gehiago falta dela, eta langileek arazoak dauzkatela beraien segurtasuna bermatzeko. Orduan hemen argi dagoena da, geizki eta berandu doazela, eta hemen egia da salatu ditugula, oso egoera kritikoa delako, oso egoera bortitza eta oso egoera latza bizi dugulako, eta gogoratu behar da, elak salaketak baino batez ere proposamenak egite dituela. Gero egia da, egite ditugun salaketek oihartzun mediatikoa dutela, baina hemen azten dira aurretik sindikatuak eta langile horiek egiten dituzten proposamenak, aintzat hartzen ez direnak. Eta gogoratu behar da, martxoaren 18an gu harremanetan jarri ginela, lurralde guztietan, bai Gipuzkoan, bai Nafarroan, Araban, Bizkaian, zuzentzeko gure ustetan hartu behar ziren neurriak zeintzu ziren, eta nola baitere kolaboratzeko asmo horrekin. Noainikan zain gaude, inor ez digulako erantzun. Hori da gure aldundien jarrera. Orduan gure ustetan hemen daukagun egoerarekin, konplazentzia edo halako gauza baino, nik uste dut hemen ematen duela kezkatzeko, benetako kezka ukitzeko, eta batez ere autokritika entzuteko, hainikan ez dugu bat ere entzun. Besteak beste, atzo ere aipatu nahi nuke Bizkaiko aldundi nagusiak esandakoak, hemen esaten dena orain datuak ez emateko, nolabait ere alarma justifikatu ezin bat irekitzen dela. Jakin ere ze egoeretan gauden, benetan pentsatu daiteke hemen dagoen alarma ez dagoela justifikatuta? Nola esan daiteke halako astakeri bat? Gure ustez onartezina da hemen gertatzen ari dena, eta ezin da, oztopatu ezin da estaldu, ezin da estaldu gestio txar bat datuak estaltzen, izkutatzen. Oso larria da gure ustetan, oso larria dira halako jarrerak. Gure ustez, hemen residentzien inguruan argi dagoena da, protokolo guztiek porrote egin dutela, ez direla gai gaur ere bermatzeko langileen eta usuarioen segurtasuna, eta horregatik sartu ditugu 8 salaketa eta gehiago etorriko dira. Jakitun direlako ere bai, zenbait residentzietan ez direlako bermatzen ari behar bezala segurtasun horiez. 8 horietatik 4 ja arrazoia eman digute, eta neurri kautelarrak iragarri dira, eta gauza bera ere egingo dugu hemendik aurrera esan bezala. Bukatzeko, honetan esango nuke alde batetik, importantea dela segurtasuna bermatzea, gure lehentasunak hortik hasten dira, baina gaur egiten dugun bezala ere, gure gobernuek garbira pasa behar dute, herri honek sektore horiei, leheno aipatu ditudan sektore horiei egin dien aitortza politikoa izan behar da, aitortza laborala eta aitortza ekonomikoa, Eta gure ustez, guk jarraituko lan honetan, sektore horiek eta langile horien lana behar bezala aitortzeko, ez bakarrik hitzekin, baizik eta ekintzekin.